Hemen neutralizazioa gertatzen da kaltzio hidroxidoa eta azido kloridrikoaren artean. Hasiko gara orduan idazten lehengo neutralizazio erreazio hori. Kaltzio hidroxidoaren artean, kaltzio hidroxidoa eta azido kloridrikoaren artean. Zenbat molekula ur ipini behar dugu, ikusten duzu, bi OH eta H bakarrarekin, MKT bat eta biren artekoa bi ipiniz, bi molekula ur edatuko dira. Eta gero, horrek behartzen gaitu doitzera ezkerreko atalekoak, bi molekula ur doitzeko, bi OH eta bi H behar ditugu. Orduan, kloridrikoak behar du bi bat hor aurrean, kaltzio hidroxidoak badauko bi OH eta. Eta eratzen den gatza, kaltzio eta kloroaren artekoa, kloroak minus bateko balentzia eta kaltzioak plus bi, kaltzio kloruroa eratzen da. Orain irakurriko ditugu berriro datuak eta ez ezaguna. Galderia da, ia zein izango da neutralizatu daiteken kaltzio hidroxidoaren masa. Hemen dago galdera. Beraz, zenbat gramo kaltzio hidroxido neutralizatu daiteken. Baina, esaten da, azido kloridrikotan 5,0 molar den disoluzio baten 100 mililitro erabiltzen direla. Beraz, hemen, datuak, azidoaren kontzentrazio eta volumena ezagunak direnez, hemendik aterako dugu zenbat mol azido kloridrikok hartzen duten parte neutralizazio horretan, eta gero erlazionatuko dugu kaltzio hidroxidoarekin. Beraz, hasiko gara lehengo volumena litrotan zuzenian adierazten, disoluzio azidoaren volumena, eta gero bere molartasunarekin, litro disoluzioko 5,0 mol HCl daudela. Eta sartzen gara erreazioan, eta bere estequiometria erabiliz, 2 mol HCl neutralizatzen dute mol bat kaltzio hidroxido. Galdera da masarena, zenbat mol kaltzio hidroxido. Orduan behar dugu masa molarra. Mat mol, KOH, eta masa molarra kalkulatzen dugu aparte, 74,1 gramo kaltzio hidroxido, berdin 18,5 gramo kaltzio hidroxido. Hori da eskatutakoa.